denori, itxuki irratira, geure geurie eta zeurie edan irrati honetara. Gaur daku gure elkarrizketatan, hainbeste itxaron duen pertsona bi, urte ederra esan da gurentzako itxuki irratia osta bere aurrera eruten, geure proiektue, eta horretarako, sintoni izarra mantenduti importanti esan da gurentzako, eta bebai beste sintoni batzuk zarrak dizenak eta aurrera erunguzenak barriztutie. Oso arronago gaurre itxukirratian pertsona bi honek aurkeztutigaz. Lehenengokue, geure Ana Guadalupe Fernandeta. Orain dela urte asko, gure haurtzarora sartun zan, abeslari, bikoizlie eta artistie zelanez. Eta bigarrena, geure Bermioko Gaton, abeslari, ekoizlie eta bideoegilie. Ongietorri bizori? Eskerrik asko. Apa. Gurentzako placer bat da, Ana, zu hemen egotie geure itxukirratian, eta honek laupisuek izen bidizen eskiarak eta Bermiora etortie. Bai, niretzat ere, plazerra handia da hemen zuekin egotie, benetan. Aupa, Gaton, zelan zabitz? Ondo, hemen fresko dakago materiala gaur. Esan bidun leheneko gauzie da, bai Gatonek ekoizle modure eta Anak parte hartu dauila esan du moduen, geure itxukiko sintonizen. Ensegida, gure irratizen okiengo zuien sintoni honetan. Lehenengoko galderie Gatonegaz hasiko gara. Gaton, zelan topazu orain dela hainbat urteko kanta honen bergrabak eta kontapurtxu bete nortxukaz grabazun, zer esan da edo zer suposatu dauen zurentzako kanta hau grabatie, da zelan topazun gure Anan kolaborazio hau? Egiz esan, azikera baten sintoni barrize itxeko edo plantieteko hasi gainenien, idea izan zen haurtxaroko zentzazin horiek harti, bai, apurbet irratire, eta apurbet emotie hori kutsu pintaz hori abesti zar bategaz. Eta azkanien musiko ezberdinekaz kontaktuen para hostian, itxuki irratiako zuzendari zegaz demo bat sortu gendun, eta jente ezberdineri bota zantzagun planteamentu hau. Adibidez gure lagun Garitaz Donostikue, eta Arkaitz Bermiotarra bai basuen, fresko baterizen, eta apurbete holan herriko jentiegaz konta, itxuki irratirako abesti barriz itxeko. Fresko dingo zunien, John Fresnier da, mundekarra Gatibuko... Kenzazpi. Markatu, Kenzazpiko eserretu inoiz bez, Gatibu Kenzazpigaz, mesedez. Oso ezberdin diez eta... Bera baterizen, Arkaiz bajuen, eta Garitaz melodiko komposizioanen. Da, zer suposatu da zurentzako, Dragoi Bola ikusten zantzun gaztetan? Ni beti zan nahi, nik Dragoi Bola bakarrik ikusi ganera euskeraz. Eta azikerako Dragoi Bola. VHS ekokitze izan duzen etxien birgenak, orduen grabaitzen nauzen nahi esan noten etxien. Bai. Eta orduen ikusiot Dragoi Bola egizan, kapitulo bardinek behin eta berriz. Osea, ez dakiz zer pasaten dan kapitulo batetik aurrera. Zube nirelez jute zinen garratzaldeko sortzitan etxera korrik kapitulu ikusten? Ez, nik VHS grabaitzen nauen. Ni apurtio gaztia buena, eta orduen había bideo regrabable. Ikarten da gaztia buesara, no? Oso ondo. Da, zurentzako, Ana, zer suposatu dago kanta honetara bueltatu iti gerota horren beste urte? Niretzat suposatu dago oso oroimen polita, ezta? Eta, zeberak Gatonek esan duen bezala, haurtzaro
Euskal Herriko haurtzaro gehienak edo aur gehienak hori izan dute bizi, ezta? Kantu hori eta zuk esan duzuna, 8 etxean egon, dragoi bola ikusteko eta hori, nik hori ikusi dut nire umeekin, ez? Eta, bueltatzea berriz grabatzera kantu hau, niretzat oso polita da eta ez dakit, maitegarria, behintzate niretzat, ez? Nio ezin juken du Analupen edo Anane abotsa. Bai, hori da. Bulmanagaz naztatie. Ez dakigu noiz dauen berbetan bat eta bestie. Badakigu oso bikoizle onazala orduen. Hor da bulmadako zu ostute, ez da? Eta seguzunien ataten zu. Bai, hor dago, ateratzen da, nahi duenean, ateratzen da. Oso ondo. Gaurko gaztiek edo gazti hauek dizenak espada izen akordaten, hemen gauz zeueri akordateko estabe zeri buruz gauzen berbetan. Ametsak ez dauka inongo mugarik eta nik aldegin nahi nuke hemendik. Benetan gogorra tausarta bazara inoiz ez geratu atzera begira. Beste hemen zure bizitzan ez daukazu zer. Maitasuna emateko tartzekoa da. Baina galdu baduzu, nekez lortuko duzu, ta orduan ahaztu. Bihotzez maite zaitu, zuk ere maite nauzu. Anan, ahots zoragarri hau entzuten gauzena, dragoi bola amaierako kanta esaten zandan. Itori janaiena. Horrek 26 lehenengoko kapituluek osatu zauen autorie. Tetxuro, Oda eta Suichi Ikemorirena. Eta ze nork edo ze talde graba zauen Din esan zan. Eta orain laster entzungun kanta da Itxukirratiak erabili dauena bere sintonize barriztuteko. Bai hori baino harin hau galdera bat kutxuti egin bizori. Bota. Ez topaten umientzako kantak dagoela beste gauze ezberdin bet? Beste gauze ezberdin bet esaten duzu, berezitasun bat edo... Bai, ze berezitasun dako zuen ustetan? Umeen kantuak edo umeentzako egindako kantuak? Proximitatea, nik uste dut proximitatea eta samurtasuna nik uste dut hori dela, ez dakit. Nik uste dutako dela postasune bai gaur egun gerotak gitxiau. Uste dut gerota tristi hauek diela gaur egungo umien kantak. Bai. Konparata honegaz. Best, bai, ez da? Konparata beste urte batzuetan egiten ziren kantuekin. Bai, depresiboa hoel ez diez edo, bai. Bai, edo ez dakit, edo ekspresibidade gutxiago, edo ez dakit. Igual hori, zuk esan duzuna, postasunik ez dagoenez, ekspresibitatea ere da, askoz ere, ez dakit, murriztuta dagoen zera, ez? Eta ikusitxe kontzeptu hori non uste zuie hasi zela. Zenik teori txiki bedakot, bai ez gure aurreratu zuek eritzi zentzun baino harin hau. Noiz hasi zen kontzeptu hori... Umientzako. Igual, umientzako abestitxek bizienan egongo zen, baina bagauz marrazki biziunetara ero begire, nik uste dut ezala jaizo umientzako, nagusi zentzako jaizo zela. Bai, ze nagusi zentzako edakoie umientzako balizo dauena, helduentzako badako bebai... Hirugarrena deko jentientzako eta horrentzako sortu zen estimuletiko euren... Bai. Eta zuie uste, nik ez gure inor mindu, bai hau beti zugaz hasi zala. Super bat, harin hau.
Super bat, betizu. Agian, bai, ez dakit. Bai, Edo nagusitzen nauni. ez dakit, Ez dakit. Gero erroiu esango da. Ja, nik uste dut harina, osea, Mickey Mouseen lehenengo marrazki biziunetatik hor beti egon da, igual ez abeslari bet, bai, banda bat joten ganien, eta beti izan da anima hau ez, inoz ez da zan holan tristie, edo apaltxue, ez da? Bai. Bueno, ez dakiz bakizuien edo ikusi bazuien noiz, bai horrek marrazki bizidun zarrak, batzuetan pertsona batek itxezan dauen tramankulu handi bategaz, eta inbeste manibela eta teklauegaz itxezan dauen musik edana, eta hori esaten zan da oso bizize. Esa, medioak edo, ez da, instrument, Bai. behintzat, herramientak edo hori, ez ziren igual gaur egun bezala, baina beste, ez dakit, beste naturaltasun bat. Kreatibitate gehiago. Hori da, kreatibitate gehiago eta espontaneidade gehiago edo, ez da? Freskotasuna behintzat, beste freskotasun bat. Oso ondo, eruntxitien neure terrenora, eta badakot itxukirraterako negusan dute kontzeptu hori. Oso ondo, orain bigarren kanta bat entzungu. Kanta hau esan da gure birmoldaketa bat, eskerrik asko, geure itxukirratirentzako eta zuentzako daku entzungai momentu honetan. Aur due. Irratiak ez dako mugarik eta zu geratuko zara ametik. Loiletan, baporetan, egongo gara uinetan, hainbat ez da bai da sortut nahian. Bermiotarrez erabilitze beti zeure erara, postasuna zabaltzeko denon artien. Uine galdu ezkero, eunda 6.0, ta orduan gozatu. Itxukirratxe da, zeuretzako biena. Sintoniz eta bizitza politzauela, bizitzez maite zaitxuz, zeupe bai maite dozu. Ez egin banegarrik, barre bakarrik hau da itxukirratia. Bau esan da itxuki irratirako grabadun birmoldaketa hau, hanan ahotsa gozugaz, da zelan esan urtiek pasa da, bai Andra honen ahotsa ardauelez geratu de. Eskerrik asko, Huitxi. Ez tokure peloti esan, bai ezin nahi aguanta esatie. Esker. Zelako vibrato hain politxe, eta zelan mantendute zuen orgoizen tono guzti horrek. Badaku trukorik horretako ana. Norberak hori ikasi zuen, edo norberak behintzat, ni behintzat hori horrela izan dut beti kantatzea. Anekdota bat, aldutan anekdota bat kontatu orain, bai? Bat bakarrik, mesedez, bota guzunak. Gaztetxoa naizela, oso gaztetxoa. Kantari mailan, kantari zeran hasi nintzen, lan egiten, kantatzen da hori. Eta Madrileko Orkesta Sinfonikoko zuzendariak entzun hauan kantatzen. Eta esan zioten nire aita, nire gurasoei, eta mai, que no se les ocurra llevarme a ningún conservatorio. Zeren, nik dakadala holan kadentzia bat, kantatzerakoan kadentzia berezi bat, eta hori kontserbatorio batera edo banoa, lime engo doztiela, eta kenduko doztiela pertsonalitate guztia edo. Oso, bakarrik esan zioten, bakarrik eraman, ez dakit teknika bokala ikastera. Hau da, arnaz hartzen, diafragmarekin kantatzen da hori, baina kontserbatorio batera, inondik eta inora ez. Nik ez dakot ikasketa musikalik solfeo eta hortik,
eta ikusten dut nik jende asko ikasketa musikal asko dako zenak, eta nik ez dakitz igual partiture bat joten beran maien, bai nik dakitzena sortuten zerotik, eta igual jente horrek kontserbatorioak emoten txona da A, B, C. Bai, A, B, C, bai, pauta batzuk eta punto pelota, hori da. Nik ez nio txartu dauenik, uste dut oso ondo dauela ikastien musika. Eta formazioa badaukazu hori interesantea da, formazioa edukitzea. Baina askotan pentsate dugula, formazioa edukitzea dena dela, eta ez da horrela. Gauza asko galtzen dira gainera, ez da? Laburbilute ordun esangu aprobetxa bidena bakotxak genetikoki dakarrena eta gero aukera onak hartu midizela. Askok esaten dauie, gure burmuinek, dako zela horrek hemisferio bizek, eta solfeo ikasi eskero jakingo zula partiture bat joten, ze horretarako dauz partiture. Partitura bat irakurtzen. Bai, gero burmuineko beste atal horrek, kreatibitate horrek, ez dako laser ikusi ikasketa akademiko bat. Nik hori konprobatu dut, nire igual musikoekin da hori. Nik azken diska egin nuenean, kantu baten, balada baten, solo bat zen, hau da, biolontxelo bat, momentu bat zen, biolontxeloaren momentua. Eta etorri zen, kontserbatorioko irakasle bat, zati hori grabatzen, eta grabatu zuenean, joan zan, ordaindu nion, eta esan nion teknikoari. Kendu. Parece que está vendiendo calcetines. Fuera. Osea, teknikoki oso ondo, baina gero txeloa, nik pentsatzen nuen, txelo horrek itxas moduan egon behar du emititzen hori, ez da, sonido hori. Eta ez zen, niretzat izen oso oso motela, oso, perfectoki, partitura oso ondo, notak bere lekuan, hori bai, pero no decía nada. Eta azkenean gero aldatu nuen, beste biolontxelista bat etorri zen. Txeloari buruz berbetan, tipo bat dau, begitu tipo bat dau, txelu egaz, rollo moderno batera dauena, lupeatzen, trigger prototxelo, deitzen dara. Trigger prototxelo. Eta nongoa da izate? Buelta bat emon, oso aritxa baletaku da. Bai. Zen niri txeloa asko gustatzen zaite. Eta da, tipo bat txelu egaz bakarrik, mikrofonatu nau, pedal bat dut sartu, eta... Bai, interesgarria da, oso interesgarria. Bai. Bueno, apunte artiste barri ikusi dintzako, haunek gure koizle eta bezlari eta artiste, bizek gomendioak zuentzako hor dakuse grabata, da apunte eta dako zuie artiste bionen gomendio horrek. Oso ondo, aurrera erungu gure programie, gizautan ongo da gaton hemen geugaz, geure kolaboratzaile printzipalitareku da, gure kolaboratzaile puntaskue. Eta segida Ana Guadalupe Fernández egaz egiku, gurentzako beti Ana esango dan abeslari potente honegaz. Eskerrik asko, itxukirretian zauz eta elkarrizketan aurrera ingu. Ez negarregin, laster datorregunata, kanta dezagun, bihotzetik borboreka. Izarredian zehar, daukat odola. Guazen bai, aurrera, batera, elkarturik burruka. Guazen bai, gu mundua zehar biraka. Izatxarrik ez dugu nahi, bihotzonak ordea bai, beto zindarrak neurtzenean orden nausi hemen. Elkarturik ez dugu beldurrik, denok gu mundua zehar biraka. Maitasun bidean bat egin nahi.
hemen egiten du anagaz, eta beran bermiotartasune, eta bere artistikoki okin jauen ibilbideri ingotxagu labur bildu, edo ibilbide txiki bet gurentzako importantiena beragaz hemen elkarrizketan okitxie da. Orduen prestana, gure galdera indiskreto eta teknikoki dakuzen preparata aurrera itxeko. Prest. Prest, Guztiz. zu beti prest. Oso ondo, bueno, hasieratik hasiko gara, hasiera hurbilketa edo presentazio formal txiki honegaz. Bermion jaizo zinen, ez da? Bai, noski, bai. Da, ze nolako oroitzapenak daukazu zure haurtzarotik? Nire haurtzarotik, pila bat, baina, bueno, ahaztuta ere bai, Urte asko da hemendik kanpo nagoela, eta, bueno, baina haurtzaroko esperientzia eta hori oso polita da. Batez ere, bueno, ez dakit, kolegiora edo kolegiora joaten nintzenean, lagun artean, ibiltzea, gero institutora joan nintzenean, eta familiarki, bueno, guztiz oso orain nire aitit eta ama eta bueno, ama eta aita ez daude, baina lehenguzinak baditut hemen batzuk, ezta? Eta, bueno, bai, haurtzaroko bai, oso bai, esperientzi polita eta irudi politak nire buruan, da, bai. Hori nahi esaten bermiotartasun horrek zer suposatzen da zurentzako, bai, musika ze girot esan dan etxien, musika presente zegoen etxien? Bai, gure etxean beti presente beti, Batez ere familia artean, bueno, nire amak eta nire isekok oso ondo kantatzen zuen. Eta, bueno, bai, normalean biltzen ginenean, da gabonetan, edo familia arteko festetan, edo jaietan, beti izaten zen gure ohitura gitarrak hartzea eta, bueno, kantatzea. Eta gara koruak egitea, bata goitik bestea betik, eta, bueno, olako giroa beti zen. Eta bai, eta gogoratzen dut amamaren etxean ja, 8 urtekin edo 9 urtekin, irratia entzuten zen, eta irrati hartan gogoratzen ditut kantuak, agertzen ziren kantuak, italiar kantuak, eta kantu frantsesak, eta olako gauzak entzutea niri, pila bat gustatzen zitzaidan, ez da? 8 urtekin, ez zaten nuen, eske, zelako, nik uste dut ganera musika adin hortatik aurrera, musika hori entzundat, hori hortik aurrera hasi nintzela musika baloratzen edo gustatzen edo, ez dakit, mundu horretan imaginatzen, ez da? Ja, artisti zinen ordurako orduen lehengoko kontzeptuek, no? Oso umetan, bai. Musika presente ongo zandala zure bizi. Oso, eta nire familia bat azere. Orduan ze zan harin hau, gitarrie edo hautsa? Musiki, nik uste dut musika, bai. Lehenengo musika, hori entzuten, musika zenpapatzen, irratiko kantuak entzuten, da, bueno, niko teatrera ere izaten nintzen, eta orduan, hasten nintzen kantariak imitatzen, da frantzesez, hori, frantzes edo ingelesez kantatzen olan, edo zelan, baina, bai, nik uste dut musika zela lehena musika. Gero joaten zara, nire kasuan behintzat, joan nintzen, deskubritzen nire ahotsa, eta nire ahotsaren timbrea, ahotsa botatzeko forma, eta gauza horretaz kontzientzia hartzen joan nintzen, geroago, beranduago. Ahotsa junzanin aldatuten? Bai, aldatzen, eta bai, nik uste dut geroago, baina musika, lehenengotan musika izaten zen, me empapaba de musika alde guztietatik. Eta etxean ere, claro, tokadiskoa orduan, tokadiskoa edukitzen gendun, eta jartzen gendun nire amak eta Joan Baez, daulako Carpenters, eta olako, bai, garai horretan, hori, ez da?
Linda Ronstadt, Carole King, da olako, Cat Stevens, era mi idolo. Eta bai olako gauzak, ez da? Oso ondo. Azkanien, claro, hori Espainiar estatu horretan, edo Franco garai horretan, hain importanti esan kanpotik ekartzen zan dauen diskuek, hori beti entzun du Euskal Herrien kanpotik jetik ekartzen zan dauen diskuek, jakitzeko zer dan benetan, hori pluraltasun hori musiken. Oso ondana, eta orduen, noiz hasi zinen orduen lehengoko aldiz kantuen zerizuen, ja. Zerizuen. Ni hasi nintzen hori, 8 bederatzi urtekin solfeoa ikasten, baina zer gertatu zen, solfeoa ikasterakoan, gogaitu egiten nintzen, me aburria. Eta orduan, esan zidaten gurasoak. Instrumento bat hartuko dugu, solfeoa ikasten jarraituko duzu, baina instrumento bat, ze instrumento. Momentu hortan, hasi nintzelez nire ahotsa deskubritzen, besan nuen, gitarrarekin kantatzea, askoz ere errazagoa izango da, ez dakit, pianoa ikasi baino, edo olako, ez? Olako pentsamentu bat egin nuen. Eta orduan, gitarra. Eta gitarra hasi nintzen ikasten, eta gero, 11 urtekin presentatu da aurkeztu nintzen keta batera, Euban, Zornotzan, eta izan zen lehiaketa bat, umeen lehiaketa, eta hor presentatu ginen, aurkeztu ginen, ez dakit, 50 ume, ez dakit. Zer gertatu zen, lehen premizoa edo lehen saria jaso nuen, hartu nuen, eta orduan 11 urtekin, gehiago era, gitarra ni baino handiagoa, ze juradoan zegoen jendeak edo pertsonak esaten zidaten, bere gitarra bera baino handiagoa da. Baina, lehen saria eman zidaten, eta hori, niretzat izan zen, nahiko importantea sentitzen nintzen. Eta gero hortik aurrera, beste lehiaketa batzuk etorri ziren, eta 14 urtekin, lehiaketa Elorrioko, Elorrio zela, Elorrioko lehiaketa irabazi nuen, eta irabazi horrek zerreka zuen diska txiki bat grabatzea. Orduan egin nuen single bat, 2 kantukin, eta hori izan zen, pizkatxo, hortik aurrera hasi nintzen, serioa, zuk esan duzuna, serioa, serio ez, baina, bai. Ikusten ja aldalesan, ikusten hori, nire ahotsa, eta jentea, ezagutzen hasi zen nire ahotsa, eta bai. Vale, esan duzelan ikasizun gitarrie, horrekaz konektata, badau kanta edo doinu bat konektaten zuna, holan entzuten zunien konektaten zuna momentu horregaz, perfil artistiko horrek suposatzen dauenagaz, entzuten zunien kanta edo doinu bat aldezan? Ni esan beharra dago, ni musikakin danakin konektatzen az. Momentu guztianago konektatuta. Niretzako importantea edo garrantzitsua da momentuak, ez da? Momentu bakoitzak badauka bere momentua, nunca mejor dicho, ez? Bere zera. Eta orduan bere onura edo bere zentzua. Eta orduan musika orokorrean, batez ere momentuarekin, ez da? Bai, esaten duena gaitxik ulertuten dut, gizakizek badako zela inbesteakatz, beti hoti etorkizunez pentsaten, edo iraganien zer pasadan. Bai. Eta musika da, hori da, pizkatxo bat, ematen dizuna, hori egan egiteko aukera, edo egan, edo arnasa hartzeko aukera ere, ez da, hori da, como una expansión, esaten den expansio bat, edo zabalkera bat, norberaren sentimentuak eta emozionalki dauzkasun, barruan dauzkasun sensazioak, ateratzeko edo espresatzeko, aukera edo, baina konektatzen naiz, musika orokorrean danagaz, bai. Gatsi mingo txutana, ze horren eskatuko txutena da, esati zein kanta edo dakuzu kutxunena euskeraz, eta zein erderaz edo inglesez edo beste kanturen bat. Bai, ez da erreza, ez? Niretzat ez da erreza. Euskeraz, zer esango zut, ez dakat olako kantari
Fetitxe Ez fetitxe, ez dakat. Bakarrik, a ber, letrista bezala, Xabier Lete niretzako da letristarik onena, como el Joaquín Sabina, Espainialdean, estatu mailan, niretzat Xabier Lete, letrista bai, uniko. Ados gauz. Eta gero, musika kantari bezala, ez dut, euskal kantarien artean ez dut izan olan uno que me gustara edo, ez, Angeli Jarramendi, nire lagun mina, konposetzailea, eta berak egin zuen ere diskaren bat grabatu, abeslari bezala, eta bueno, oso interesgarria zelako bere kantatzeko modua, eta gero bere konposatzeko modua, eta bere kreatibitatea. Angel Jarramendi, gero beranduago bai etorzen olako Xabi San Sebastián, adibidez, uno que me puede holan gustatu. Baina garai hartako eta euskal ez dut inoiz izan holan kantari... Bueno, botazuz pare bat eta gurentzako apuntateko eta jentik entzuteko guztot nahiko dala. Bai, ez dakit, gero, internazionalki edo naiz oso fan Veronique Sanson, frantzesa. Bueno, joaten naiz Parisera bere kontzertuak entzuten, como una loka. Eta, bai, horrela. Eta Patti Smith. Bai, Bai, Patti Smith. Punkarratxo zara duna purbet. Bueno, pizkatxo bat. Horren esan dizudan, eskaskenean musika denetariko musika entzun dut, eta bueno, geratzen naiz hori. Hainbat perfil da, sensibilidade ezberdinak. Bai, eta bueno, kantu onak badira eta melodi mailan interesgarriak badira, berdin zait, ez da, Bruce Springsteen edo lako, bai, berdin zait. Bueno, bloke zati edo aurrera egin baino harin hau, gustako lekidazte zeuke jentiri zati apurbet, ze disko dako zuzen grabata edo zindan zure txako zeure musika edo diskarik aipagarri zena, badakigu patxuko gingula bai. Hemen alduokin salgai, itxukin. Batez ere, bueno, garai hartako, ni umean nintzen arteko, garai hortako diskak bai txikiak eta gero bai handiak ez daude horrek, ja, deskatalogatuta dagoz. Ze azkenekoa kaleak bustirik hori egin zen Zafiron, Madrilen, grabatu nuen, baina horrek diska horiek ez daude ja. Baina, oindala urte batzuk, ezain beste urte egin nuen diska bat Eskorpioiaren ametsa, eta, bueno, hori bai badago, nik egin nuen, hori produkzio guztia, nik egin nuen dana. Ordaindu, dena, konposatu, eta, bueno, hor dago lanan ikustot interesgarria, eta niretzako nire lanik onena, nabarmenena, eta, ez dakit, ni neu sentitzen naiz musika edo diska horretan, ez da? Eta hau bai, hau izango nahi baduzue, izango da salgai hemen itxukirratia nahi baduzue, bai, Eskorpioiaren ametsa. Gurentzako placer bat izango da, zure diskoriok itxi. Bale, urrengoko blokera ingu paso, ze askanien zure lana edo biharrak eruntxu bikoizle esatera. Bai. ETB bakarrik kasu honetan edo beste hainbat esparrutan be bai, ezta? Bai, bueno, bai, EITB-erako batez ere nik EITB-erako pila bat lan egin dut. Baina beste plataforma batzuetarako ere, bai, bueno, ez dakit, oin dala urte batzuk Antena 3, da Telecincorako talak grabatzen genuen gauzak. Batez ere, orain gainera Netflix eta hori, pila bat gauza egiten ditut, orain, bai, pila bat gauza. Baina batez ere beti, batez ere euskaraz, gehien bat euskaraz egin dut. Baina orain, momentu enten, adibidez, bietara, euskaraz eta gaztelaniaz ere ari naiz grabatzen, seriak eta hori. Eta bai, bueno, hor goizketa lanean hasi nintzen eta hor jarraitzen du. Esaten daui Espainia estatuen dauzela doblatzailerik onenak eta Espainia barruen askanien euskaldunek be hor badaku geure doblada bikoizle lan hori eta orduan hemen lakren de lakren batuten da askanien. Bai. Dakoten zalantzi da
zerek eruntxun dublaje mundu horretara? Zelan esan zan? Ba, hasi nintzen teatro mailan, edo hasi nintzen kurtsoak egiten, antzerki kurtsoak egiten. Eta, bueno, kurtso baten ezagutu nuen pertsona bat. Pertsona hau, bera ere, ba, hori, zen bikoizlaria. Eta, ba, berak esan zidan, han ezagutu ginen, da berak esan zidan, zu, Ana, zuk ahots polita daukazu, etzaitzu inoiz okurritu alduzula lan egin bikoizketa lanean, da bikoizketa ba, ez zait okurritu. Eta berak Patxi Ugalde zen, beragatik beti izaten dute, orain ez dago gurekin hil zan, baina beti izaten dut, Patxi Ugalde izan zen nire ez dakite magoa edo hor mundu hortan sartu didana, ez da. Eta berak hori izan zidana, ez? Eta ez zaitzuk gustatuko etortzea, eta bueno, agian probatxo bat egitea, edo lako, Da bueno, horrela, joan nintzen, eta ganera izan zen oso barregarria, hasi nintzen, proba egiten, eta esan zidaten, venga, ya está, ala, a grabar. Segundo bat, a grabar, baina orduan Heidi egiten egon ginen. Heidi egiten egon ginen, gero Roseanne, ez dakit ezagu, Roseanne. Serie famosue? Bai, John Goodman egaz. Bai, Roseanne, nik ipintzen nuen Darlene, alaba bati, ahotsa, eta hori izan zen bapatean, gero etorri zen Bulma, baina Bulma etorri zen ia, berehala, Darlene eta gero, korrik esungo nahi etxera, zenik serio hori dakot originala. Dakazu, Roseanne, ba, Darlene, nik jartzen nuen ahotsa. Ni nahi Darlene. Eta bai, eta gero bai, etorri zen Bulma eta hortik aurrera ba. Orduan, esan leike mago ezberdineko kinzule, mago batek eruntxun musikera, edo lehiaketa txiki batek, eta gero nire ustez batzutan sorti ez da agertuten holan, ez da kasualidaderik, kausalidadiek. Kausalidadie. Aizen zen, hori, ikastaro bat, eta han ezagutu nuen Patxi Ugalde, eta horrela izan zen, bai, oso. Beti gogoko eta beti izaten dut, Beti aipatzen dut, beti esaten dut bere izena, oindala gutxi egin zuten Donostian homenaje, Dragoi Bolari, eta egon ginen, Gokuri, sebe atentzia, Gokuri jartzen ziona ahotsa, eta ni, eta gero, beste batzuk ere, eta beti aipatzen dut, hori, bere erruz nagoela bikoizketa munduan. Osondo. Horrokin jot galdera batzu prepara eta lehenengoko pertsonaiak eta zurentzako berezina, ez perkupez, fulmine ingotaz, kentu ingotaz listetik, txutingo seme alaba hartien aukeratutie, orduen galdera horrek entukuz, eta pakotxak ni bere barne, ez tokure Rosanen Darlinen eta Bulman arteko tirabirarik sortu, orduen horrek galderak kentu inguz, eta bakotxak beran etxien elegitidako la zein esan dan Anakin jauen personajerik hobiena. Hobiena, edo, Orduen, zurentzako Ana euskeraz bikoiztutie da erronka bat gatzaue erderaz edo beste hizkuntze bat, baino gizau edo ez dako eragin handirik. Nik ja, maila honetan, orain momentu honetan, berdin zait. Niri asko gustatzen zait gaztelaniaz ere bikoiztea, pila bat. Euskeraz ere bai, eta erronka, ez dakit. Momentu honetan, enuke aukeratuko ez bata ez bestea. Bai, eta orduan berdin zait. Orduan, gustatzen zait asko gaztelaniaz bikoiztea. Gero, ganera, poemak irakurtzen ditudan moduan, poemak irakurtzea, poeta asko daude erderaz gaztelaniaz idazten duenak. Orduan, gehien bat poemak behintzat gaztelaniaz irakurtzen ditut. Orduan, baina berdin zait, nik uste dut gaur egun, berdin zaidala. Badanok adi, zelan kontestaten dauen, olako profesional batek, olako pregunta kaskarreak botaten txon, hemen
Amen, irratizen dakuzuie kontrolan gutxita gure galdera impertinentiek aurrera eruten. Vale, musika onduen, orain datozen galderak be oso igual tuntunek edo komplikauek diez zurentzako, bai egin bitxutez, azkanien zelan ikusten zu gaur egun musika munduen generalien, eta be bai digitalizazioe plataforma gerraztu edo estopatu itzen daue. Bai, hori, galdera komplikatu da, oza, galdera se las trae. Igual profesional modure, be bai. Bai, ez dakit, gaur egun, oza, musika gaur egun mundu mailan, bueno, nik uste dut beti moduan, orain, gero, zer gertatzen da orain digitalizazioak eta plataformek eta hori, errastu egiten dabe, bai, alde batera, bai, errastu egiten du, ze, bueno, zuk egiten duzun musika edo kreadoren musika edo kompositoren musika, urrunago joaten da, edo zabalago joan daiteke, posibilitate hori badago eta urrunago hori joatea, bueno, denoi gustatzen zaigu. Gero beste aldetik murriztu egiten du, ez dakit, azken finean kontzertuak ez dira gero eta gutxiago ematen dira eta harremana artista eta publikoen artean dagoen harreman hori egiten da desegin du, nik uste dut hori kontzertuak egin gabe. Eta bai, plataformek eta hori ematen dizu hori errestasun hori, zure obra ezagutzeko hori. Eta, bueno, gehien bat, munduan zabal jendeak ezagutzeko, ezta? Zuk egiten duzun lana. Baina, bueno, kendu ere egiten du eta, bueno, beste, ganera kontuan izan behar da, gaur egun kontzeptua oso aldatu dela. Garai hartako kontzeptua beste modu bat zen. Bai, zelen zuzeneko bat igual asko celebrate esan dan. Claro, zuzenekoa, eta bueno, eta gu ganera, ez dakit errebindikazio mailan horregoten ginen, ez da? Baina gero, musikan jarraitzen baduzu, eta ni jarraitu nuen, ez dakit, alegintzen nuen, musika egiten, errebindikazioak alde batera utziz, eta musika egiten, eta, lan, desenteak egiten, ez da batez ere. Vale, Ana, orduen lehen esan duze musika dakozun hor fetitxe, nik horien galdetuko zantxutena zer entzuten zuetxina, adibidez, aspiradora pasaten zunien edo zauzenien hor batan eta zeure zapatilekaz txidarbitxuten edo zeu zer dakozu, musikeri dakozu, aktibeteko zeure... Bai, nik entzuten dut opera asko, eta gero nire Veronique Sanson, nire Alain Souchon, eske ni frantzesakin oso... Konektata zauz, ahotxorrekaz, ez da? Ahotxorrekaz, bai. Patti Smith noski jartzen dut, neikotan. Eta, bueno, gero denetarik musika klasika ere entzuten dut, eta denetarik. Nire etxean pila bat diska daude, CD-ak ere, eta, bueno, denetarik. Nik lehen esan dudana, momentua ikusita, momentua edo zer sentitzen duzu momentu hortan, ez dakit, aukeratzen duzu musika bat edo bestea, edo... DJ modure, no? Bai, eta hor mugitzen naiz, bu, amibola. Badako zuz rekurtsuek orduen imitzeko hor seguzune? Bai. Vale, orduen ezaztazu lehen mikrofonetik kanpora amuma esango zarana? Ez, izan naizela, Izan naizela. Vale. Adrian daukagu gure etxean. Vale. Gure familian. Zemate adindako, edo zehar? Da, txikitxo, ondino, 4 hilabete ditu. 4 hilabete. 4 hilabete, eta... Laban sartuteko moduen, no? Laban sartzin da. Laban sartzin da, eta bueno. Vale. Apurka jateko. Orduen hipotesi bete botako txut, imagineku Adrianek etako zela 14 urte, edo ingo dela aurkeztu gitarra edo abeslari lehiaketa batera, eta beste gazte batzuiri balizo dauen galdera, ze aholku emango zinke, okingo basandun aholku bat edo bi emoteko artistegu dauen zan gazte bateri? Bueno, nik aholkuak emateko oso, ez dakit. Ez naiz, ez dakit, ez dut nire buru ikusten aholkuak ematen. Baina, esango nioke, adibidez nire hilobari, esango nioke, disfrutatzeko, eta hori bai,
argi edukitzeko zer nahi duen egin, eta berak musika zeo zer nahi badu egin, aurrera egiteko, disfrutatzeko eta konfidantza osoa izateko. Nik uste dut hori dela, eta postasuna eta ilusioa batez ere, nik uste dut proiektu bat egiterakoan edo buruan badaukazu proiektu bat, ilusio gabe eta ikuspegi hor zer gabe, imaginatu behar duzula, hori, proiektu hori aurrera doala, orduan, nik uste dut, helburua behintzat hartuko izango duela inoiz. Bueno, ez dakit, beranduago edo arinago, baina, bueno, izango duela, ez da? Orduan batera, bera esatidakola beti bera, ez da? Beti bera, eta berak nahi duena egitea. Berak badauzka, nik uste dut, boleto asko, arte munduan, ze badauka izeko dantzaria. Genetikoki bai, desde luego. Bai, genetikoki eta izeko dantzaria, aita ere, bueno, musika... Gero esangu, gure badauen esan ingenierue edo medikue, onkietorri be bai. Hori da, edo tenista, ze bere aita, tenisera da, bueno, oso ona. Eta orduan, bueno. Tenisen dinoie oso gazterik egin bizula eta lan asko, Bai, egia da. Oso ondo. Baina, bueno, disfrutatzeko eta batez ere zoriontsua izateko, ez da? Oso ondo, Ana, beste galdera komplikaua segiuku programa hau, gaur elkarrizketatan Ana Guadalupe Fernandez daku, eta gure txako placer handize da, orduen pregunte gatzak ingo txagu, berak aukeridako kontestati edo ez, askanien, hemen dago invitau modure, eta euskalduntasun horretan, esan zuke bikoizle lan horretan gaztelania zurten da txula, bai orain euskal musikari buruz, nola ikusten zu gure euskal musika orkizunien, bai Euskadi barruen, eta bai kanpuen, zer reperkusio uste zudakola edo ze oihartzun izan dezake euskarazko musikak bai Euskadin eta Euskaditik kanpo? Bueno, nik hori ez dakit. Bai, hipotesi betingu. Hipotesi, bai. Nik uste dut orain euskal musikak lehen baino posibilitate gehiago dakola. Uste dut. Hemendik zabalkuntza gehiago izateko, hemendik, lehen esan duguna, plataforma gehiago dagoelako, beste espansio bat dagoelako, eta beste aukera batzuk dagozelako. Baina, nik uste dut importanteena da artista onak edukitzea, artista onak, kreatibo onak, eta hortik aurrera nik uste dut musika hori frontera edo mugagabea dela, ez da musika batez ere mugagabea izan behar dula, eta orduan, musika ona egiten baduzu eta euskaraz edo ez euskaraz, nahi esan, azkenean, nik behintzat hori frontera hori ez dut ikusten gaur egun, ez da? Baina ze reperkusio, nik uste dut musika ona bada eta gauzak ondo egiten badira, beti izango duela reperkusio handia eta hori, erantzuna ona, uste dut. Kusten da, Ana, zurentzako beti basu dauela, beti medio lleno, esaten da. Medio lleno, bai, ez dakit, igual izango ez optimist, bai, hori izaten didate etxean behintzat, eizke positiba. Horren esan bide, bai. Ni horrela naiz, baina, ez dakit. Bueno, ze zuge batele urteten dago Anak gure galderatatik, beti oso ondo. Ez pentsa, Gentik me lo esan pones guzko. difícil, bai, witxi, baina, galdera batzu. Vale. Ia galdera honetatik zelan urteten zuen. Zein da zure kantatzeko edo badau kantarik zuri lotxi emoten txuna? Adibidez, bai aldesan ekoiztu zu... Lotxie? Bai. Lotxie kantatzeko... Ez. Lotxi ez dozte moten, baina adibidez, familian gaude. Ana, kanta hori. Bai, kanta, ez edo igual, bermeotar kanta, hacer el ganso, toloko gauze bai ematen didaten lotxa, baina kantuak ez, bai, nire lehengusua azten dira, ez dakiz, bermioko portuan, edo zelan, igual interpretazioa dauen horre. Bai, baina, lotxa berez, pila bat barre egiten dugu, eta batez lengusinak baditut,
kantariak oso onak direnak, eta hori, lehen esan dizudana, la juventud etorri da, gazteria etorri da, benetan musika sanetan eta odolean, eta orduan, hori bizi izaten dugu familia artean beti. Eta zelan ikustezu, nonok zure ahotsa ezagutzen dagoenin, zelan sentiten zuzuk, zelan ikusizu pertsona bateri ahots hori, zure ahots hori ezagututen dagoenien, igarzizu reakzio espezialen bat, edo... Igual gaztetan bai. Grazia ematen ditze, benetan esaten dut, agian jendeak ezagutzen banau, ahotsetik bakarrik, borrek esan nahi du ahots berezia dudala, edo ahots, ez dakit, bai, espeziala, berezia, edo behintzat, nire ahotsa dela. Eta bai, ez dakit, ilusioa egiten dit, holan norbaitek ezagutzea nire ahotsa. Eta bikoizketan ere, bai, inoiz lagunen batek esan duzu, atzo goizeko 3 egon nintzen ez dakit ze ikusten, da han agertzen zen Andra zoro bat, ez dakit zer, da zuzu, eta gero, bai, aztertzen, nik egin nuen pertsona hori, ez dakit zer, eta eta naiz eta askotan pertsonai bat egiterakoan zaera edo ahotsa disfrazatu edo egiten dugu moldatu pertsona aktorearen arabera, ezta? Eta hau da, emakume bat bada nahiko zoroa edo lan egiten duena berba holan zoro bat moduan edo berba altuegi eta claro, zuk egiterakoan hori bikoizketa, zuk ere jartzen duzu ahotsa un poco bai gesto asko eta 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 hori da, eta askotan esaten duzu, es que me ha quedado de muerte. Esaten duzu, es que lo he clavado, bai. Hildo horretatik esan leike pasatu noiz estudizo barruen zauzela eskontrolatie barrie edo algara hori eta pertsonalidad, zu zauz pertsonai horren barruen eta pertsonai hori bebai dau zure kabinen edo estudizuen orduen eskapitzen datxo barriek, algarak eta horre gauzek, hori pasaten da? Niri pasaiatan batan, ez daukat astuteko, pasatu zitzaidan, izan zen, pelikula frantzes bat, oindala pila bat urte, Bai. Eta, jartzen nuen ahotsa, emakume bati, baina emakume hori zen, como que se hacía pasar por una inglesita. Eta, claro, nire tekstua ingelesez bota behar nuen. Eta orduan zer gertatzen, nik nire ahotsa entzun da ingelesez. Bai. De aquella manera. Ezin izan nuen grabatu, errepikatu genuen ez dakit zenbat denbora teknikoa, estaban de fuego, claro, nire ahotsa, claro, egiten genuen parrafo bat grabatu, eta gero, segituan, bestea, eta, claro, prerola jartzerakoan, jo me oian mi voz, eta, claro, ingelesez esaten, parrafa da guztia botatzen ingelesez, aquello era de muerte. Eta ezin izaten nuen aurrera jarraitu, eta orduan badanak, ja benetan kabreatuta, eta joder, que no acabamos, eta ni bar, negar barriek. Horrible, oso txarto pasa nuen. Bigarren efekto batzuk esan ez, no? Efektu sekundario, ez hor gertaten dana estudizo horretan. Bai, baina oso txarto pasatu nuen, bai. Naiz eta barre asko egin, baina, claro, lanean nengoen, da orduan, Oso ondo. Eta orain, torkizunien, zeure torkizun gertu honetan, ze proiektu dako zu eskuartien? Orain, momentu honetan, nik Galateako zuzendaria naiz, Galatea da euskales. Promosiona purtsuet. Bai, Galatea da, musika guk egiten dugu nola esan recital poetiko musikalak ikuskizunak dira, espektakuloak, ze normalean ez dugu egiten bakarrik errezitatu eta holan. Egiten dugu errezitatu, kantatu eta gero teatralizatu ere, bai, esketxak eta olako gauzak egiten ditugu. Eta orain, badaramagu, tarte nahiko luzetxo bat ez dugula ezer egin.
Orduan nik hori nahiko nuke berriz berrizkuratu eta hori zerbait prestatu, ezta? Nire buruan badago ezta musika, poesia argentina eta olako gauzak baditut buruan. Galateak ez dakit jende askok ezagutuko duen, baina 30 urte darama aktiboan eta egin ditugu pila bat ikuskizun, ezta? Pila bat titulo egin dugu, bai euskaraz, bai gaztelaniaz asko, ze claro, lehen esan dudana poeta asko eta gana Latinoamerika, Hispanoamerikako poeta horiek ez ditugu euskaraz egingo, ez daukaz zentzurik horrek. Eta García Lorca ere ez dugu errezitatuko euskaraz, no tiene ningún sentido. Orduan, hori egin dugu pila bat ikuskizun, espektakulo. Eta orain nahiko nuke hori berriz hori hartu eta zerbait prestatu ez dakit, monografikoren bat edo... Apunte entzule danaok Galatea ez dauen ez zetuten, espaldi daruie lan horrekaz, gaur egun behaltzari pasa ikusteko zer proiektu okingo dauen anak bertan aurrera eruteko. Ana, placer bat esan da zu gazotie, azkanenkoko galderara aingu da danaritzen txaguna. Bai. Segurentzako oso importantia da, bebai, jakitxie, zurentzako zer da bizitza? Zer da bizitza? Bizitza da bizitzea. Bizitzea, hori da. Eta niretzat hori da kompletoena, ez da? Bizitzea. Eta zer da zoriontasuna bizitza horretan zurentzako? Zoriontasuna, zoriontasuna da norberaren lekua aurkitzea, eta norberaren bidea argi edukitzea, askotan ez da argi edukitzen biderik, askotan bide asko izaten ditugu ez da aurrean edo gure begi aurrean edo gure bihotz aurrean, baina behintzat nik beti izaten dute askatasuna, norberaren bizitza eramateko askatasuna eta nahi duen bidetik eramateko askatasuna, eta ilusioa, eta hori da niretzako zoriona, ez da, zoriontasuna. Apunte anak esan dozkuien gomendio honek, eta berai apunte bizizen zehar artiste baterek nora eruten dozkun, eta gomendio honek anarak gurentzako oso baliagarri esango dizena. Azkaningoko galdera, ez da galdera bat, da hauntzek momentuen aukeratu bizun kanta bat gure irratsaioa akabateko. Bota kanta bat, Ana. Zeguzune? Nik gure dautana. Hau sorpresa esaten da. Sorpresa. Zaigaz guzu akaba. Hemen nago orain. Hemen nago orain. Ze artistena da? Nirea. Zedien daku? Bai. Vale, orduen topaingu. Ez que, ez zaitu kurritzen beste... Ez, oso ondo erantzute. Amendako dia preparata geure hemen gaude orain. Ana Guadalupe Fernandezena, gurentzako beti, Ana eta bizotzez itxukirratian erunguna. Eskerrik asko, Ana, ondo segi, egun honakin eta mozo handi bet. Eskerrik asko zeuei eta bermeo guztiei. Mozo handi bat.
Ikusgarriarekin mugak erazagututzen argiaren bila. Bere aurka haien aurka zure aurka, bizitz ez den gauza guztien aurka. Nekatu naiz jasan egiten, nekatu naiz. Kandela piztuko dut, jende argitatuko, dastatu bizitzaren zile izea maitatuko. Arratsalde honen zatiak behingo zaztu betiko, nienaiz biziko inoiz zuek bezala. Bakarrik jarraituko dut izkunearen aurka, erazagutuko naiz ta irikiego baztertua. Jasan egiten, nekatu naiz. Zirkulu iezko horretik aterako naiz, kolpez hausten irudi zentzugabeak, bizitza gerrikatu simboloek deusestu. Hemen nago orain nire bakardadea, haurtzaroaren zatiak eskuaretea.